Kandelak egunen orduan, kandelak erbaten zen du esan Elisera. Bai, Elisera eta prozesin gabe bai, kandelak... Ah, kandelari egunen bere prozesin joa itzen? Leno bai, leno bai. Ah, bai. Bai. Eta berein katu itzen ziren kandelak? Bai, bai. Eta... Ordu mantile geretik intetan, mantile perbe bai. Bai. Kandeliak az. Bai. Erbe bere bai. Erbe bai, ma klaro. Bai. Garzek eta... Eta gero horrek, horrek kandelak zetareko izaten ziren? Bako txak eberro zetzera. Niko nino bako da zor kandela berinketuak. Etzera ero berinketute ba. Zer bako txak eran nahi duzen nobre kandelak erosite. Bai. Beti ba edo, trubeia gaiti pona dala eta zera dala eta lehen askuzeta zan. Bai. Gero hori tur berinketuk eta joan dioin. Lehen? Lehen asko. Orduan hori kasu itzen dake ez, bai, asko. Lehen, ontsa, Pascual de Resurrección, edo berinketuten urek eta, beti etzera ure, urberinketue, etzera. Eta urberinketu hori, zetarako erabiltzen zan, edo zetarako egiten zan? Eba, ez zate zan, ateko espiritu txarrak, usteko jainkoak ez da itzer,